Lehenengo hasi ginen urtea hasi zen eta lehenengoz pentsatzen hasi ginen diseinua eta dana pixka bat, gero taldeka banatu ginen eta pixka bat talde lana egiten bere pertsona, bere ambituan eta pixka bat irakasleak guri irakasten nola egiten den eta horrela pixka bat, pixkanaka ikasi dugu nola egiten den eta prozesu guztia. Gehien kostatu zaiguna karrozeria da, zeren eta modelu esanguratsu bat egin dugu eta ere bai telemetriaren atala asko inobatu dugu, zeren eta gauza asko neurtzen dira. Kartean esperientzia daukat, baina horrelako kotxe bat lehenengo aldia da eta guztiz elektrikoa da eta hori aldatzen da pixka bat. Bateria kargatzen da eta gero bateria horrekin motorea ibiltzen da. Kotxe hon bat daukagu eta espero dugu ondo geratzea eta divertitu ere bai. Lehenengoz probatzuk daukagu eta verifikazio guztiak eta azkenik proba importantena resistentzia proba da eta hor posizioa non geratzen den erabakitzen da, baina ere bai kontatzen da prozesu guztia zen eta urtean egin dugun proiektuak ere bai kontuan edukitzen dira.